Epa! Tatxan! Begira, Potx, makina lantegi baten gaude. Makina lantegi batean? Zer, ez zaizu ona iruditzen ala? Hemen asmakizun eta makina pila badaude. Iruditu zait inspirazio ona izan litekela zure asmakizuna nola egin pentsatzeko? Bai izan liteke, esan, bai. Begira, Rafa, guazen! Kaixo, bikote, aspaldiko lotx, zenatan hemen? Kaixo, Rafa, begira, Potxek asmakizun bat egin behar du eta inspirazio bila etorri gara ona. Zure laguntza ezin jabetu etorriko zaio. Tira, Potx, hemen makina pila bat dugunez, eta bakoitzak bere historia duelako, erakutsiko izuzuet eta ea ideiaren bat sortzen zaizuen horrekin. Ados? Niri oso ondo iruditzen zaite, Rafa. Mira goazen hemendik. Makina eta erreminta asko antzinati datoz eta asmakizun potoloak izan ziren bere garaian. Lanak errazteko, nekea arintzeko, urrutiago heltzeko, edota behar bati erantzuteko sortzen ziren asmakizun gehienak. Eta horietako asko, gaur egun gure egunerokotasunean erabiltzen ditugu. Zen olako transmisioa. Hartu kuadernoa eta idatzi Rafak esandako guztia. Arrazoi duzu, Lotx, berak esandako guztia jasoko dut, horrela nire asmakizuna primerako izateko. Segi. Gaur egun egiten den modura, antzina ere, makina askok natura elementuak erabiltzen zituzten bere funtzionamendurako. Eta horren adibide garbiak dira burdinolak. Erreka eta ibaien ondoan jartzen ziren, ibaiaren uraz baliatuz auspoak mugitzeko. Asmakizun gehientsuenak behar bati erantzuteko sortuak izan ziren. Bizikletak esaterako, 1817an sortu ziren garraiorako zaldirik ez zegoelako, eta hasiera batean bi gurpil soilik zituzten. Ondoren jarri zizkioten pedalak eta kateak. Zen olako bilakaera. Ea, Lotx, errepasa dezagun gaur ikasitakoa. Ondo, hasi ba. Begira, hirugako antzeman ditut. Lehenengoa, behar bati erantzun behar diote asmakizunek. Hori da, horrela norbaiten beharra asetuko duzu, bizikletekin egin zen modura. Hori da, bigarrena, erabilterrazak izan behar dira. Josteko makinak bezala. Noske, eta originalak baldin badira asko zobeto. Bai, hori da. Eta ez astu, Potx, makina batzuk natura elementuz baliatuta funtzionatzen dutela. Hori ere apuntatu gingo dute. Bikain, Potx. Badituzu nahiko agako zure asmakizuna sortzeko. Guazen orain Rafari eskerrak ematera. Listo, Rafa, egin ditu egin beharrekoak eta bagoaz. Baliogarria izan alda bizita, Potx. Noski, Rafa izugarria izan da. Makina hauei esker gako pila bat dauzkat. Tira, posten naiz benetan, Ara, atea magikoa, puntuan ireki da. Joan egin beharra daukagu, Rafa. Urren arte. Urrengor arte, bikote. Eta sorteon asmakizunarekin, Potx. Eskerrik asko, Rafa. Agur. Ikusten, Potx, ideia bikaina izan da hona etortzea. Arrazoi duzu, Lotx. Gainera uste dut badakidala zein asmakitzuna ingo dudan. Zoragarri! Baina gogoratu, nereak izaskunek eta xabizaurek asmatzaile famatu bat naizela pentsatzen jarraitu behar dute, Bestela sekulako nazpilan agiko dute, Lasai, Potx, nik piltzapean gordeko dut sekretu. Baina orain guazen, ate magikoa itxi horretik. Guazen! guazen! Iepa!